Bildu dal taldeak pentsatzen du Basurtoko Santana eta Santiago auzoko bizilagunek urteak daramatzatela obrak saratak jasaten eta beraien baldintzak eta egunerokotasuneko bizitza baldintzatua izan dutela urteetan zehar. Hala eta guztiz ere, udalak bizilagunen interesen aurka doazen erabakiak hartzen jarraitzen dute. Guk galdetzen diogu udaletxe honi. Bihar plenoan hartuko den erabakia plazaratuko diren aldaketak norekin kontzentzuatu ditu udal honek, baldin eta guk gaur bizilagunekin egon izan bagara eta beraiek gaiaren inguruan ezer ez egitela esan badigute, non dago udalak horrenbeste defendatzen duen partaidetza auzoetako bizilagunek gai honen inguruan ezer jakin ez dutenean izan? Bilduk hasieratik adierazi zuen eremu horretarako planteatzen den dentsitate altuko eraikinaren aurka zegoela, batez ere eremu honetako identitatearen adierazpiderik nagusiena dentsitate basuko eraikinak zirelako. Pentsatzen dugu hau behin eta berriz aldaketa berriekin, kotxeetarako planteatzen diren aldaketa berriekin dentsitate altuko eraikin honekin agerian geratzen dela berriro udal honek auzoak nola baztertzen dituen urteetan zehar baztertuta ustearekin batera gero erabakiak inposatzen jarraitzen duela. Guk horregaitik deia luzatzen diogu udalbatzari gai hau berrartu dezaten eta guk biharko udalbatzan esesko bozka emango dugu.